Kaixo, Olai! Kaixo, Joni, atxaldeon. Segur! Ba, ondo, guztua. Jo, mira, izuka gaitortzea galtuko deneta. Ez da ezer, zuri, ezu. Gombita, guain, hemen ongean kontu giten ongean tartitxo ontan esan diazu lehenengo, erremonte munduko lehenengo pertsona naizela, así que zuri, eskerrak. Hemen aukera mateatik. Erremontea aipatu duzula, nolatan iritsizea mundu honetara. Ba, ni beti ganikan txikitatik frontoien ordu piloa pasatxut, bai familiekin da bai gero lagunekin. Eta ba, pelotan hasi nintzen, gero raketan ibili naiz, gero palan, da bueno, beti frontoien eta ba, pandemi garaien gauza pixkat gehiatu zanen, tokatu zan, baita erremonteko nahiziela bultzadatxo bat eman erremontea eta jendea bertzutela eta orduan, ba, kontatu jarri zianekin, ba, zekitela igual, ba, erremonten ikasteko gai izango nintzala, zen nahiko modale zaila da, eta bueno, ez da jende pilo bat animatzen, oso ezaguna ere ez, guain pixka bat gehiago, poliki, eta espero hori gehiago juta, eta, bueno, ba, hola segarri zen kontaktunekin, hasieran junitzen, ez izaiten beste gustatu ze oso zaila da, eta, baina, bueno, kaskaborra ere banez pixkat, eta jarri ginen entrenatu, beste ezer ezin gendu nien azkenen, etxetikan ezin gendu atera, COVID-a dela eta, bueno, ba, oso pozik, egia esan, pikatu nintzen pixkate bai, ikasin bertzala bai, eta venga aurrea, eta hor gabiltza. Hori hona da, aurrera jutea, esan ezakako erremontea pilota manuko modalitatea dela. Zeraka erremonteak beste kirol batak ez duena. Jo, ba, beste pelotako beste kirola dingo paratuta adibidez, minimo bat jolastea pelotan, raketan, palan da, bueno, ba, nahi errexeit ez netzako gintzat. En cambio, ba, erremonten, bueno, oso ba, pelotan velozidadea eta jokoan velozidadea bildurgarria da, gaina esku bakarrakin jolastu dezakezu, ez daukazu ezkerra, ba, atzen txartu edo esatean bezala pixiteko bakarrikan balio. Ezin da ezerrein, bakarrikan eskubiakin, orduan, hor zaude oso limitauta eta batez ere velozidadea, arriskua, pilota ekartzen indarra, nola sentitzezun karga hori pilotana zure xeston, eta oso joku zaila da, oso gutxik dutena. Baina, batzutan tanto luzek edo dianen, ba, izugarri bisuala izateko, ze tanto egin dut, nola ze pelota ere mandun, nola da posible horre egitsi dela, nola. Eta, klaro, baina arte nibili naiz herramienta batekin, da herramientan, ba, puntako aldeekin jotzen zinean pelotai. Baina herramienta batekin nabil, baina eskuakin jotzen diot pelotai, da gero puntatik atatzea. Orduan, klaro, ba, nire baita gehiago estiratu behar naiz, gaina naiz oso altua. Ba, oso zaila da, eta baitu, ba, komplikazio horiek, eta bueno, gustatzen zain beste erronka bat, beste kiroletan moldatzen izan frontoien. Baina hau bai egia dela, esatuzula, zaila eta komplikatu eta horrek, ba, bere morboa ematea kirolai. Zer eskubitu duzu ben kirol honetan hasita? Jo, ba, egia esan gutxi ikusiet bai erremontea edo zesta punta edo bestelako nolabait frontoi luzeko kirolak eta telebistatikan kasi konkistador bezala ez errixa mateula baina gero berta junda ez gehala kapazak ez da frontixa pelota botatzeko eta bizi guzti frontoien gaudela eta gehien bat oso zaila dela eta oso joku teknikoa dela eta deskubritu detena izan da ba, urte pila hauetan frontoien pasatxuten ordu konpensatu jatela bintzat jakiteko frontoien nola kokatu eta ze hor azkenen ezin diozu pelota ikorrika irabazi. Zuk aurretik intuitu behar duzu, zein behar duzun pixkat. Eta deskubritu oso zaila dela eta jende bat daola oso ona, egia da batzuk 10-15 urteik joazela jolasten. Da izugarri alazea gauzak dituzen, da hendik anez da nire pixkat profesionaletan sartu nahi zen inbidi puntu hau bat, holako gauza noizitzeko gauza nahi zen, da bueno, gauzatxo deskubritzen goaz egunerokotasunen. Baina, nahiz eta hasi berria izan zerbait apagutatuko zizun bere astapenetatik txikiera ez. Bai, nik beti jolastuet kasi egunero frontoien eta benitzen profesionala, baina kriston afizioa duket frontoien da nik orduk pasa frontoien guztua eta lehiakorra, baina ez txapelketa baten truke, gure arteko oren gatikan edo, beti saio bat itia jundakon, kriston izerdi patxa bota, tope saiatu,
Orduan, ni esateko entrenandutan, naizela, bueno, asko ez du nahi esaten nik entrenatu ze. Denboa guzti intenso, eta venga, korri, eta venga, pelota bilata. Azkar sakatu berriz da, venga, altxera, saiatu eta, lasai, gero azte burun parteo, mila hartu da, eta. Venga, motel, saiatu eta. Orduan, asko esateko, gutxi ikusi gola, nire ilusioekin entrenatzen, ni post-pozik uten ez entrenatzea. Nahitzako ez da kastigo bat esateko, guain lanetik atera, eta bigarren lan batea zela joan behar da eta entrenatzea, ni oso pozik guten ez. Egun ere igual ez da batzu indar berdina, baina, bueno, hoi da pixka nik uste da porta denik ilusioa, erreiz, jolastu, eta horrek uste asko baliola. Zer da frontoia zuretzat? Frontoia, pues, ez dakit da nire habitata bezala, ni hor komodo nago. Ez dakit, bakit eguraldiak inparetak guztitzeak imea nola bakit frontoia, ez dakit, sentitu ditet egun hortan ze jokin behar deten, nola da, gaur ondo pasako, gaur frontoia gozta otak, frontoi baten hau oso komodo, eta nire tokia da nik bizi guzia horre indet, eta, etxeko gela baten lasei eta komodo zaten bezala, frontoi baten berdin. Bai frontoi bat utxa ganen, frontoi bat utxare bakarri zaudunen, polikia da, Karri zaude, nahi duzu gauza batzukin, bisualizatu dituzu, gero aberratatzi zizkizun, eta beteta honen zesanik ez, frontoia beteta honen eta deskuidon animatzen edo zure kontra pixkate baita esatezula, beste giratzen edo, baina burrun bai, tuntun, nahi asko guzti egiten gauza da, asko guzti egiten gauza da. Komentatu duzu hauetik pilota eta pala. Hori izan daiteke base hon bat erremontea hasteko. Nik uste pilota, esku-pelota dela, basea, hobena, beste frontoi ezin kiroletako. Nere ustez, horre ikastean gauzak, betiako batzik. Gero, ibili naiz denbora piloa raketan da palan, da horrek eman dit, batez konpetitzeko garaian, ikasi den nola konpetitu behar da, eta lasaitasuna mantenduz, bai raketan da bai palan konpetitzezunen, tanto bakoitzak asko baleo, oso luzea da, ondo pentsatu behar duzu, nolain, faio gutxitea. Baina bai egia da, erremontea importante bai duzea dela pelotako oinarria ez. Azkenen, erramienta batekin jolaztetzunen erretxa da, espazia iristen, luzapen badaukazu, baina erremonten berriro eskuak bueltatzea. Eta pelota bilatu dazu eskuakin jotzeko, ez erramientan estensioakin orduan. Dudi gabe, pelota izan da izugarrizko basea, gero erremonten hasteko nahi bestela, ia ezinezkoa irutuko zizaitan. Hauetzen hau batzutan, zeugatik askok esan duzue pilota oinarri bezala, inkluso futbolerako, ez dakit zeinek esan zegoen baino bai. Bai, pelotan, azkenean, zuk aurrelaria bali mazare bai, baina azelari izan ezkore bai, movimentu lateralak, flexibilia eduki behar duzu, makurtu, berria sartu, gorputz osoa funtzionatu behar du eguneko egunen, orduan hor, bai mugimendu hartzeko garaien, da gero bai pixkat, frontei nozioak gero pelotak aukeratu, gero, segoa daukan, hau bisigoa dan, hau, ez da nahi bisia baino lurren patinatu iteon, orduan, gauza pilo bat ikasteko eta bai fisiko kiro eta ze pelota oso, nire ustez, da frontoi barruko kirol zaiena izan ditik ementzela erremontea, pilota irutzen gorrena, bai azkenen ez daukatzu erramientak eskua eta pelota eta hori irutzen zait erokeri bat horregatik, hor punta-puntan daudenak, mirezteko pelotari egia. Baina bai egia da, pelotan jolazteko, ni guain dikane baita batzutan pixkat ibiltzen ez pelotan, ni guain atzetikan jolazteko erremonten, eta ia da, iteiteula korreka saio luzek eta baina nahiko zuzenak izateala eta han, hartzituzu beste mugimendu batzu, igual ja hor erdoilduta dauzkazunak berriro karri gogoa, eta azkenen gorputzak behar du lako pasaratxo batzuk hartu ere eta. Zer da zuga helburua erremontearekin? Erremontean lehenengo gauza ondo pasatzea izan da helburun. Gero pixkanaka ja debuta sartu izaiten burun. Eta ze ikusten nuen, ostra bai, egia zala igual gehin nintzala. Helburua beti izango da, ondo pasatzea, eta erremontea gauza positiboa bezala ikustea, eta ez burua uste bat urtea, baino zatik ez ikusten bezala urte eta denbora gutxin debutatu eta konpetitzeko gai nahi zela, nire helburua da guain
dauzkaten txapelketa gutxi hauetan, esperientzia hartu eta txapel bat burun jartzea, dudik gabe. Txapelketakako gogoz. Txapelketako kristongo Laizter daukau bigarren mailako txapelketa bat, hor hartuko dut ni parte, normala bezala. Eta gero ikusiko, ez da bakarrikan irabazi ezke ondo edo galdu ezke gaizki, erremonten partidu bat edozin momentutan edozeinen buelta eman dezakeo, irabazi, baina batez irabazi konfiantzan, errebotetan, errebesen pixkat, eta pelotak aukeratzen jakin, konbetitzen jakin, ja pelotari guztikin jolastu, zegoen dikan ez ditut partidu asko jolastu, da helburua da, etorkizun baten, mendikan ikusi behar da, aurrengo urten gara izan, baina mendik 2 urtea, txapel baten lehian hiltzea, eta lehenengo mailako txapelketan sartzea, eta jendean ere kontratatzen frontoien, esatea, ostras, gaur zaila biko dugu. Hori, espero dugu, Zerri asko. ikustea. Gogo. Animatu, Hombre! Venga. Ondo. Gogo gaztezea. Debutako eguna. Noski noan ez batuko gaina, baina dela 3 hilabete, atzo 3 hilabete izan zian. Urazko nenez. Bai, azaroan 13 debutatu nuen, 2021 bateko azaroan 13. Eta oso egun politia. Intensoa. Guain arte ni pilo bat ibili naiz frontoetan da konpetitzen, eta aldiz ikarrizketa mateo beste eskainiet, baina ia batez, eta aste hortantu gauz izkiten elkarrizketa bat baino gehiago, gero argazki sesio batzuk, eta azken entzune dezuna da, partida bentsat nahiko txukun jolastu. Irabazi edo galdu, irabaztea zubetu, baina bentsat jende pilo bat zu ikustea jundana, eta batez ere jende pilo bat lehenengo aldia erremontea ikustea jundana, sensazio bat ikusteko ez, zer kirol da, honek ez du bat hona iten, pasalitek, Eta orduan nahi dezuna entrenatu, beso aldi beren pixka zaindu, fresko iristeko, eta partio politien, eta egia esan, partioa galdin nuen, baina oso partio iztua izan zen, jende pilo etorri zen, kriston animo pila, eta emozionante izan zen, gero bukatu zen, nuen partidua, jarretu zuten beste pelotari jolasten, eta Ion izanen igrata segitu zuten denak animatzen nire izena esan bez, naiztan nik enun jokatzen guen dikan. Eta nahiko juligan etorri ziren laguna eta esan kriston poza, eta pasaren duen gero atxaldea frontoien, eta gero zagarrotegi batekin ospatu gendun, eta oso guztua, zoragarri. Oso nekauta bukatu nuen egun hortan, zazken emozio asko, baina oso egun politia eta lagunak, 10 bat emateko mon. Publikoa niroa ere asko lagunduko duzue partida hauea ateratzen. Bai, noski, jende bat dago beti, esat dizut, pelotan jartzen imazea 18 partidoa galtzen, 22 ia ezinezkoa buelta ematea. Baina remonten 40 partido baten 25 11 galtzen bali mazaude, posible da buelta ematea, tanto gazkarrago, sakeak indinan dira daitekelako, eta jendeak sinistutu, honek buelta emateko aukera daukat, ez du, venga, pare bat sakeon, venga, animo! Jendeak izugarri animatu, izugarri. Batzutan baita bestei desanimature bai, pakete eta zerbitzera. Hoi ez da inbeste bultatu behar, baina, ulertze dure bai, eta publikoa partidun da honen, baten alde balin bada, barik irazten edo, orduan, errespetua ez da galdu behar, baina ez du, betire alda nahitea zure, zuk irazten izuna irabazteko, bai ondo da, baina bai, buia guzti horiek, da asko entzutea, Mateu, jendeak pintxatuko ez dela entzuten, baina guk azkenean partiun konzentrauta zaude, eta ez dizu asko eragiten, baina entzutezu, denbora guztien. Entzukian bezala. Entzukian ere, aktore berriuki edutela sumatzen, baina dena entzutean. Bai, entzutez bakarrik ez, aktorek antzerkia eta esatu iguilunpetan gode bere argitan, da esatu da, asko badakite zein ezagun ema bali maga. Aztu 3. filan zen da, baina ikusi gazuta. Bai, ikusitea, ez ustezuta, baina ez zaudezu pentsatzen daia, baina nahi gabe fijatu itezea. Eta animo hietan egaita esatezu, animoa entzutezu eta askotan esatezu. Ama, ahotxoi, nire aitana da, edo ez dakizen lagun honena, ez zautu itituzulako, dudik gabe. Hoi polita da, nire gustatzen da. Noski, eta ez ezagunak animatzea izunen nahi, oso politia ze esatezu.
oino, batek ilusio dauka, dana alagatik, zu gobea iteko, partida aurreateatzeko, eta batez ondo jolasteko, eta bai politia, baina ez du. Gu honea gatoz alde uneoto nahitea, zenen publikoa ikuskizun matematea jutekea gure bai, alde une horrin. Ni beten pentsatu bezan, ni naiz asko pelota partidu eta junero emozea, baina ikuskizun bat dela, dedizteot, eta oso polita gainea. Bai, egia nire baita, baina, sartu nahi zen arte, pelota pilo bat jarraituten bezala, kirola guztetela imeste jarraitu eta hasi nintzen bideoketa ikusten, baina ez dago inungo konparazioek remontea disfrutatu nahi batzu bertakun behar da. Eta zuzen ikusi behar da, veloziadea, soinua pelotana, distantzik ikusteko ze handian frontoia, telebistan esatizut errexan mateu. Askotan pasatzen pelota emateu bere ondotik eta baina nola ez diola eman da, gero ikustezu frontoia bertakun da eta esatezu baina nahiko hain du hor ondon daola ze, eman balio pelota horrek, baina ospitalea juteko, Zuzenekoak asko irteu. Bai, kasu batzutan impresioa emateukan bezala, juna izaria ikustea eta telebistatiko beto ikustea, igual esan daiteke, txirrindularitza ikustea jote balimatzea berta, nahi asko guztea ez daite. Baina igual momentu konkretu bat asko bizitzezu eta egun osoko ambientea doi, baina gero igual etapa oso ezin dezu jarraitu eta jende batek nahiago etxetik asko zobeto, plano guztik, aurretik joaztenak, atzetik joaztenak, bestea, baina frontoien berta jutea eta soinua eta esfortzu hori nola transmititzeuen, hori ez da konparatzik. Frontoiak musika pilota da. Holaxe da, oso esaldi, perfecto bat azu. Metaforiko jarri. Ja, hemendikan pelota guztia ez daizula aterako zen. Jartzen ditu batzutan. Bai? Nozik ustezu gehiena, eskupelota? Eskupelota. Zein guztia dira binakako txapelketan? Ondo. Egan eta jartzen. Guztak egiten ditu lamitatean. Ondo. Esan duzukiazu elburuak pixkat ogoko geak txapela eta bestea dela hemen ekute pagabatzuta, baina nik aldatu nahi dezuz partidu banakazu pilotaleku bajuntezea eta zein da egun horretako zure helburua. Hombre, guain hasieran, lehenengo gauza, ondo jolastea, baina batez ere ondo jolastea partidu hasieratik bukaeraino, erregulartasun bat bilatzea. Remonten oso erretxea, arratxas ondo jolastea, baina partidu oso bat nahiko ondo eta entxufatuta eta faio tontok baten batingo duzu, baina batez ere erregulartasun bat bilatzea, pixkan ere jokun, sake guztik nahiko txukunak itea, ez 3 sake oso onda aurrengo bat igual gora bota edo. Batez ere gauza horiek, mekanismo batzuk guendikan, fiantzatu ditu, azken 8 partidu bakarrikan jolastu ditu guendikan, eta partidutan jolasteko erabiltzen materiala, hau da, pelotak oso diferente dira, bizi gau dira, sego gehiago daukate, orduan, nahiz da asko entrenatu, asko laguntzu, baina partidu jolastu dira, partidu jolasten ikasteko. Lehenengo helburua, eta bigarrengoa noski irabaztea, lehenengo etapa honetan kostatzen naizeit irabaztea, eta ni irabazteko jaio naiz, nik partidua irabazik nahi irabazteko jaio naiz, galdu dituten partidu guzik izan dira nahiko justu, baina esan dizuten agatik, nahizelako kaskagorra eta venga, segin behar dut, eta igual ikuste eta aurrelaria esperantza hondik gaur eta segin behar dut, remonten dena posible, venga, eta gero batzutan bueltan mandiu. En cambio, irabazik duten partidu gutxi horiek, oso erriz irabazik dugu, orduan hor ikustea, ondo burrukatzea bali badau, aukera badaudela, partida gure alde usteko eta gaina utxezko, hor fina egala. Orduan nik erregulartasun biatu, baina guantxe irabazteare bai, ez irabaztea partidu txar bat inda, ze horrek ez dizu ezertako balio. Dago partidu txarreita bali badau, batzuk irabazi inorrez dago guztu hor. Baina, bueno. Galdera batengo izut, ez dut galdera bukatuko, zerbatik ez dakit esena osoa, baina uletuko diazu oso ondo. Zer eta sakana? A ber,
Sakana bea da Naparroko eskualde bat, Altsasu ondon Ziorditik hasi eta Irurtzun arteko herritxok 15 udalerrik osatzen dutena, eta nik itet Sakanako garapen agentzian lana. Sakanako garapen agentzia Naparro mailan nahiko nobedosoa, mota hontatako entitate bezala sortzen 2016 lehenengo izan ginean, baina ja badago beste bat, baina Gipuzkoan da Bizkaian eta Araban, hau da ean, dago eskualde guztietan dago lako entitate bat, bai, eta bueno, nire kasu nik itez lana industria arlon, bertako enpresekin, eta bueno, pixkat beraiei laguntzen, arlo publikotikan, beraiei dauzkon baliabide gerturatzen, bai ekonomikok, edo bai proiektu beraien artean eratzen, edo bueno, formakuntza aldetikan bertako lanbide heziketa zentroak eskaintzen aukerak hobeto kohesionatzen pixkat aukera horiek, eta bueno, beraiek ze behar dituzen entzun da, hori nolabait irtenbidea ematen saiatzen. Nola iritsi zera orain? Nik hemen ikasi nuen, Donosti. Ingenieria. Ez, ingenieritza ez, ade ikasi nuen. Bai, eta azkeneko urtean praktikak beharren atera zituen diputaziotikan programa berezi bat atera zuen, eta bertan apuntatu nintzen, zala Gipuzkoako ETI, hau da enpresa txikitartainei laguntzeko programa bat, eta bertan behar zuten jende kopuru deixente azkeneko urteko, eta jende asko apuntatu ginen, eta bueno, pasan ditun proba batzuk, eta azken hartu ziatzen, hartu gintuzten 100 pertsona edola. Eta, nahitu gauzieten lan egitea, Zegamako enpresa baten, Arrano eta Aires Elektromekanikoz, eta bai, izan zen ere lehenengo lan esperientzi serio, horretik anibilitzen bizka lanen puntualki baino. Eta han, nola Donostitik Zegama, nahiko urrutik zen, jarri ziaten nire praktikaldia tutorizatzen Gasteizko irakasle bat. Bueno, gezurra, Gasteizeko unibertsitatean irakasle bezala lan itezun Altsasuko gizon bat. Eta, han ezautu ginen, gustatu zitzaion piloan nire lan iteko modua, hane baita pixka nintzarako pelota bezala, venga, ingo dugu, guain plana ingo dugu, guain nola saiatuko eta enpresa guztian kasgora jarri nuen, praktikaldi baten. Eta esan, holako salsero bat behar du pixkat, guain lanpostu bat aterako zala, justu tokatu zane baita, Sakanako garapen agentzia horren eraketan aterazian industria eta beste linea horiek, eta orduntzen pasa hartzian proba batzuk, eta lanpostu batzen jokun, eta gomendatu ziten apuntatu hor. Eta junitzen nien, ere 22 urtekin, eta han gauden jende mordo bat, ingen ditun proba ezberdinak, gominan astebete probak iten, eta azkeneko elkarrizketa eta gero, ditu ziaten esan ez, nik ateren ditula puntu gehiena, eta zaila zantze, berez, esperientzia zero neukan, puntuazio bat zen kurrikulumana, nik neukan ez errez, jende asko zen edade batekoa, eta esperientzia askokin, baina gustatu zain pixkan ni salsero parte hori eta ilusio hori, eta azkenen oso importantea gure kasun, gure lanen dinamizatu, konektatu, jendekin hitzein, esan, hau pasa ez daizu, benga, honea jungo eta lagunduko dizut, orduan. Hori gustatu zain eta bida, hortxe hasi nintzen, eta egia esan, egunero tartetxo bat, area jun eta torrin, kotxean, eta bueno, kotxen bakigu, gauza ezberdina pasatzea daudela, eta nekosoa da, baina lana pilo gauzaz, lana oso politia da, gaina ordutegia nahiko flexiblea da, daukau, egunero orduko puru bat sartu beharra, eta egun batzutan atxaldez, baina normalen nahiko ordutegi ona emateko aukera daukau, horrek guztiak atxalden beste gauza batzuk iten, guain arte kirola beti gustatu zen zaitelako, baina erremontea baita ez ditu olako trabai jartzen, egun batzutan gehatu behar izate, baina, erreztasunak ematizkizu biritzen, orduan, lan politia, eta gaina, ez zaituna egun osoa hortan eukitzen, baloratzeko horretik, ni bertan nago eta oso guztua. Ze musika entzuten duzu? Musika? Bida, galdera egin nun, espero. Egia esan, denetik entzutet, gustatzen zait, ez daukat hola gauza bat, gustatzen zait, benetan, musika zalea konsideratzen ez, eta kanta bat gustatzen zait, oso klasiko egon, eta gustatzen bat gero reggaetoneko bat. Baina, zerbait esan beharko nizu, txikitatik ganei Linkin Parkek harrapatu ziten. Linkin Park eta abeslarian fan handia, bai. Chester Bennington gaxoa juntzitzea egun, baina naiz beraien mireslea handia. Gero hemen Euskal Herri mailan, dene gustatzen dut zela berri txarrak pilo bat entzun dut, eta guen askotan entzutet. Baina, bestelako talde batzuk, Trikitixarea pilo gustatzen zait,
gozategi eta olako, bai, oso pertsona alaian ez dela uste, eta ba, hortekan juten ez, baina, bueno, askotan etxe hauetan iluntzen ebain ekatuta, ba, musika lasaiago bat, eta eskertzea ere, bai. Benito Lechon. Benito Lertxundi, jo, xuz. Nire ez dukoen dago ez talde batekin baizik eta kanta batekin berritxabakeko katedral bat. Katedral bat. Ah, Oso kanta proiektea, bai, Bai. oso kanta proiektea. Gaina beraiek hor nahiko pausa handia entzuten da, gero kanta horrekin etorri zian da izan tan berriro berri txarrak zeunak. Bai. Eta bueno, guain hor da ditza, ez dauzko hau martxan mintzat ez dauzko hau, gero ikusikoa, ze pasatzean, baina bueno. Bere musikaren bibliografia hor daukago. Hor daukago, bai, dauzkan ez dakit zazpi zortzi, holako Bai. zerra eta ez da bat ona. Ezberdinak, hasieran nolabait agresibo bezala edo gorra gau, eta gero ba, melodiko gok igual, baina letrak oso onak denak eta oso kanta onak, oso musika onak, Bai. milak eta simplek. Letrako izan duzu, baina guk hau bizu ze ondo idazten duen. Hombre, bai, oso ondo, gorka arbizu, abizena sakanako herri batekoa, eta orduan, hor daukau, Bai. lotura bai. Bai, gorka arbizu artista handia, ez da, horre bai egite ditun metafora, zuk esan dezun bezala, prontoeko musika pelota dela, arek bai. Denok identifikauta sentitzean esaldik, emateu, bagozin sortze ditula, esatezu, nola posible hau, nola esan duen lau hitzetan, da bertsolari oso sentimental bat musiko bezala bihurtu. Eta askotan ez bera kontua zen. Hoi ba. Ez, oso talde handia eta, bueno, asko eman diguna, izu. Eta guen, deskansotxo bat mereziko zuten. Hola erabaki baute. Horrez, mila esker etortzea batzuk eta jarraituko zaitugu remontea momentu oso polita oparitu dugu eta mila esker etortzea batzuk. Eskerrik asko zuri gonbidagatik da oso guzti naiz eta esan da zela jarraitu remontea bai eta egunen baten animatu galarreta hangoa berezia data. Egongo gehiago. Exactamente, egongo behar. Agur. Agur.